Juliet neska ausarta. Juliet neska indartsua da. Bere ezpatarekin jolastea gustatzen zaio, eta egiten duenean boteretsu sentitzen da. Paristik gertu dagoen Bigny izeneko herri txiki batean jaio zen duela 7 urte. Han badago gaztelu ikusgarri bat, eta berak beti jokatu izan du Bignyko gazteluko gerlari ausarta izatea. Orain, Parisen bizi da, ibaiaren inguruan paseatzea eta udazkenean hosto lehorrekin jolastea gustatzen zaio. Ama idazlea da eta aita musikaria, eta bere etxean Leonard Cohen eta Aretha Franklinen abestiak entzuten dira sarretan. Pariseko kaleetan zehar eskolara joateko paseatzen ari dela, zigizagan jolasten du bere ezpatarekin, zuhaitzetan iltzatzen du eta bere motxilan sartzen du. Klasetik irtetzean, gaur egun apur bat kezkatuta sentitzen da. Ikaskide batek esan dio ez dirudiela neskato bat, ez delako isiltzen eta erantzuten duelako. Aita, neskok isildu egin behar dugu? Ez, Juliet, ez. Neskek hitz egin, protesta egin eta borrokatu behar duzue, bidezkotzak jotzen duzuen guztietan. Julietek pozik jarraitzen du bere bidean, ogitarteko gozo bat eskuan eta printzesa koroa ausart bat buruan duela. Bere amona Elisabetek Emily Dickinsonen bertsoak irakurri eta ozen errezitatzea atsegin du. Berarekin denbora pasatzea eta argazkiak batera berrikustea ere gustatzen zaio. Goiz batean, Juliet pentsakor zebilen. Ona, zergatik dio Katerin, nire lagunak neskatok sukaldean jolastu behar dugula eta horrak zaindu behar dugula, medikuak edo poliziak baitira? Jokatu zuk nahi duzuna, Juliet, baina batez ere amets egin zuk izan nahi duzunarekin. Inork ez diezazula inoiz esan, ezin zarela izan zuk izan nahi duzuna. Julietek adabaki beltz bat jarri zuen begian eta pirata izatera jolastu zen. Julieti asko gustatzen zaio bere lagun Brunorekin jolastea, eta arratsaldean familiak eurekin krep bat askatzera gonbidatu du. Bruno gustatzen zaio, divertigarria eta sintibera delako. Merienda ondoren, jolasgerara igo dira mozorrotzeko. Brunok dantzari mozorro bat aukeratu du tutuarekin eta Julietek cowboy bat. Ama, gure mozorroak gustatzen zaizkizu? Asko gustatzen zaizkit, Bruno. Itxoin, argazki bat aterako dizuet. Baina ez erakutsi inori, ama, nitaz barregingo dutela, esan zuen Brunok presaka. Inork ez dizu barregingo, Bruno. Mozorroa da, eta zuri gainera dantza asko gustatzen zaizu. Zer txarra horretan, lasaitu zuen amak. Baina Juliet pentsakor joan zer etxera egun hartan. Arrazoi zuen Brunok. Eskolan argazki hori ikusten bazuten, barre egingo zioten, eta esen bidezkoa. Ideia bat bururatu zitzaion. Ama, idatzi dezakezu antxelan bat ikastetxerako? Zertan ari zara pentsatzen orain, ameslari txiki hori? Amak Julieti esan zion. Eta Brunorekin zer gertatu zen kontatu zion. Amari ideia ona iruditu zitzaion ikaslearekin hitz egitea, eta ikasturte amaierako antxelan bat prestatzea. Haur bakoitzak bere pertsonaia aukeratu eta nahi bezala jantzi ahal izateko. Dylanen Blowing in the Wind jotzen hasi zen disko zahar batean, eta Julieten ama idazten hasi zen.